Ojo al Kristo, hor pertsona bat zehuz zerbitzen nahi da. Ez dakik guztat, gozen investigatzea. Gepa, unon! Bueno, bai. Iotzie balda? Bai. Bai, gozen. Alda bat bizka bada, baina. Bai, iopa. Ez da problemaik. Ni Mikel zu? Jose Mare. Jose Mari urtaskotako. Posten ez hautziaz? En persona. En persona. Oidetxea. Zertzea, harrikoa, angior zarrekoa? Bai, bertakoa. Bertan, jaietakoa. Eta nola izan dugu basarriak? Euskitza azpikoa. Euskitza azpikoa, joño. Bai, Izen bai. politia, Euskitza azpikoa. Hoxe, Horun Jose Mari Euskitzakoa. bai. Euski, bai, beste batzuk, baina. Euskire bai. Bai. Oida, argi emango zuta? Bai. Oida. Lainetuta honeko Lainetuta. gita. Argi. Jose Mari, zer da aparatu zeizea? Zer helikopterua manejatzen, no? Zer da? Planetario. Planetario. Beste sekula ikusi horako aparatuik. Arbipo jartzeko. Bai. Arbipo. Sekula entzun ez da aparatua da. Ez du sekula ikusi, zer emateu? Dirigituta. Dirigitu, karo, mando distantzia jara, ez da? Oido. Ikusti baldako misterio, osea, aparatu zardan. Aparatua, hankak. Ojo al Cristo. Batok. Ojo al Cristo. Zer da? Ojo, hor gerturatzen ari dana. Arbipo famosu hau da. Nahi da. Ikusi ze oruga dazka tankia bezala. Impresionantia, Hau bai dala todoterreno. Bai. Da hori bustia hola, Bai, eta lur bustin, Kusi. Ojo, Jose Mari, ni flipatuta, no? Ez da sekula ikusi horako aparatuik. Arbipo famoso hau da ordun. Bai. Ta zuk mando honekin ibiltzezu, hemengo tanke txiki hau. Ta hau zertako da, Jose Mari? Haunek, antzak eta otak eta... Danak entzeko? Danak. Beste handixia sartu ezin jan lekuen. Karo, hau gaina. Hau bajoiak. Tamaina politxekoa da gaina, hau ez da gordetzeko eta. Lan asko iten du orduan. Bai. Jose Mari, hau da pizkat etxeko rumba bezala aspiradora, baina zela jeako, ez da? Bai. Hoi da. Handixia. Handixia, bai. Impresionantia da. Ta hau nola, nondik ekarra izu? Hau kunzan urtien, elguako feixakoan, gaunetakoan. Gaunetakoan. Azaldu zuen tipo bat, makineakin. Da, aiba dios. Da, mendiozean, zelai baten, ikon demonstrazioa, konetua bat egozik joan, da ni beste bat. Aiba dios. Atrabentzia banema, zenba bali jo aparatonek? 6.000 eta 600 hotxe. Euro? Bai. Da, prezio baka, Ez toke karua, Ez? Kontra ona orduan ez da, Jose Mari? Bai, konforme. Konforme. Bai. Ta, hau, hemen bakarretako izango olako dakazuna, ez da? O jende gehiago badaka? Beste batean behian, hau ikusi hau ziguen. Baina bestela... Bestela jende gutxik. Hemen bertan ez. Haizu, Jose Mari, markakoak kontentu goia zure propagandagin, ez da? Hoxe, Belegun makinia, Bai. dana palmia. Bai. Baina, beste batek, nobean izenien erosi ezkerio, Bai. behar izan, joño, fulan ikusi dut. Berrenda laueta mabost, ixe €1. Komisioa? Komisioa. Hau norbatek ikusten mau, esaten mau ni Jose Mari Bai. Euskitza azpiko ikusi jotela, zuk takatan komisioa. Bia, esan Jose Mari, gaina, hemen repetitiko goe programa usai aldiz, así que komisioa arramango zu. Bai, ja batzu hartu itxut. Asko saldal dituzu, zure esatentan, zure... Neuentean naixen, bosei da, bai. Hombre, negozio politia, orduan. Zeba, egon prezioan. Hoi da, zu kompra indak, Bai. eska komisio ere, hoi da, eso, detailia. Aparatua da impresionantia, Bai. Ondotik ikusita, ikuste zuen zegoruga dazkan, tankiak bezala, azpintzek katiek dazkan, Bai. argike bazka, hemen atzetik ikusten badeue, marka eta guzti hemen arbipo hemen jartzeu. Utziko aldio zui pixat ibiltzen. Bai. Errezala ibiltzeko. Nire ilusio, eta arbipo ibiltzia. Meka guzos, hola ze, txap. Hola garrita. Hau, ointzara, hola... Honekin aurreatatzea. Honekin aurreatatzea, Da, honekin honekin ez girua. Apa, ostia, martxan jarri ala. Azelgak. Ez da geho lapiko hautzik egongo. Espera, azelgak hemen zezi, zanpatu. Mira, nola bilen. Oin gehar,
Hau, behatzeko, Jesu Mari? Bekua. Eko, Bueno, ikusi dugu arpipua akzioan, Illa horko azelga guztik eman ditu, baina ez oso prezizua da, Eta honek nola funtzionatzen du, gasolinakin o elektrikua, zer da? Oruak eta elektrikua. Bale. Beharrek agatzeo. Bai. Eta lan etxeko gasolina. Gasolina, berdaz, pixkat bada, hola, ekologikoa, ez da? Elektriko eta gasolinakin. Bai. Ose, autonomia desinta eukak bat Bai, autonomia bastante. Hala, gaina beraz, etortzen da. Etxean, geixen obezitzuztana hoxe Bai, Fina. Funa da. Bai. Tita. Honi botoia eman da, beraz, egiten du, Ja. Ona, katxarrua, bai. Eaki portatu gea.